Bide honekin azalduko dugu bigarren mailako ekuazioen artetik zelan dauden hiru kasu, B0 danean, C0 danean edo bai A, B eta C desberdin 0 direnean, B0 berdin 0-ren kasuan zelan ebatzi behar dugu. Printzipioz edozein kasutan, edozein ekuazio daukagunean, X bakar bat agertzen danean, prozesua orokorrean izaten da X hori bakantzea. Bai? Kasu honetan, 3x² ken 12 berdin 0. Zer egingo dugu? Bakandu X. Horretarako zer egingo dugu? Ekuazionetako bi atalak gehi 12 egin, modu honetan agertzen da 3x² berdin 12 geratuko da. Bakizue, zuk esaten duzue, minus 12 hori bestaldera doa batzen. Gero, ekuazioaren bi atalak zati 3 eginez, geratzen da berdin 4, edo zeuen hizkuntzan 3 doala zatitzen. Eta orain, hemen, beti, kontuz, X berdin, karratutik gatozenean, beti plus minus erro 4. Kasu honetan, plus minus bi dira ekuazio horren soluzio biak. Beste kasu bat. 2x karratu gehi 8 berdin 0. Bigarren kasua. Berriro. X bakandu, parkatu. X² berdin minus 8. X² berdin minus 4. X berdin plus minus erro minus 4. Erro karratu baten barruan zenbaki negatibo bat agertzen denean, zenbaki hori ez da erreala. Beraz, horren esango dugu, ez duela soluzio errealik. Hirugarren bat. Ikusteko zelan duan. 7x berbi ken 11 berdin 0. Baingo dugu, 7x berbi berdin 11, x berbi berdin 11 zazpiren, eta orduan, x izango da plus minus erro 11 zazpiren. Balio horiek zehatzak ez direnez, erro 11 zazpiren ez dakigu zenbadan, kalkuladora sale izango nuke egin, baina hori berdin digu. X-aren balioa justu da plus minus erro 11 zazpiren, holan txiko dugu.